Ongi etorri txorienera ostirala eta ze abiaduran pasatzen dian astea. Jo, bai, atzenetan, Ja, segitxun pasau jat. Atzo zan astelena eta gaur hemen gaude ostiraleko errezetakin eta zui proposamen bat egitera asteburuari begira. Moldatu inbarri izan du, berez txitxarroan euken esmoa erabiltzeko, baina ez dudan ez aurkitu eta lupiak, basatia aurkitu fresko-freskoa esan du, lupia sartuko du. Eta nik uste dut errezeta hontan ondo jongo dela. Engo duna da lupia espeziatua mango ensaladarekin. Izango delako, ensala bixi bat lupiaren gainean, lupiak ez, berez txitxarroa izan behar zana, baina espezie pila batetik eta pasatuko dut, horrekin frigituko dut, eta orduan, holako ensala fresko bat ondo etorriko zaio, eta guarnizio moduan erabiliko dut, noiz ez da, asteazkenean egin nuen arroza honekin, txampiñoiekin eta, hoxe beroi erabiliko dut, zereal bat erabili behar nuen, berdin zitzaian kinoa baina oskailuan geneukan hau, eta guk hemen ez dugun ez zer botatzen. Dan aprobetxaui da, beraz, horrekin. Hontxe zigor falta da, kontatzen ze jendiak esango dago. Azaltze, hori da. Lehenengo ingo gona, mangoa, uakatia, pipergorria, tipuleta eta tomatea laukitxotan moztu. Horri pipermina gehituko diogu. Eta martorria txiki-txiki moztu, 2 limen zukua, lima baten azala, eta ondo nasi oliba olio txorrota on batekin. Hori izango da ensalada. Lupia irekingo dugu, eta hori pasatuko dugu espezia ezberdinetatik. Frijitu, aurkeztuko oinarrian arroza pixka, lupia gainean eta bukatzeko ensalada freskoa gainetik. Horrelako plater bakar bezala ere esan dezakegu, ez? Eta nik uste dut oinu udara behira, errezeta txugura izan aldala. Animatu, beti eta buruan daukagu bakarrik ensaladak izan behar dira letxuganak eta tomatianak eta ensalada jarrusa, spoiler. Eta guk gaur aukera ezberdinak emango ditugu, eta hau tartean. Orduan esan dagoa, hasiko naiz mangoa zuritzen, truko bat mangoa jakiteko ona dagoen horrelaen, usaina badauka, mango usaina badauka, mango usaina badauka, eta hainbeste ez dauka, iria izan da horre arrainakin ibili naiz, usain ona badauka ja helduta dagoenan seinale. Mangoa badakizu ez dakizu nentzako, ezurra dauka, baina da ezur zapal bat. Da ezur bat dala laua, orduan, enbida, mangoa nik zutik eitzen dut, orduan, erdixan dauela imaginau, eta bi aldetatik zigorrek itzen dauen bezala kendu. Eta ezurra geratzen da hor erdixan. Orduan, niri gustatzen gatena itxia, da, hau, itxen dutena da, hemen azala kendu, da jotenaz, hori, azurrakin horan labana haitzen, eta gerea, flash hau itxen. Nik ingo dana, hemen, gero laukiak atara barritu dana, badao teknika sagardo edalontzi bat hartzen duzu, sagardo edalontzian hola apoiatu, bultzain, eta hori da, baina horrek funtzionatzen da. Funtzionatzen du, hori txorienen egin da daukagu. Fidatuko gara orduan. Funtzionatzen du. Zenik hori da, interneten eta ikuste dituzun horrek trukuak, eta batzuk esatu dut, ez dakit, atarako dien. Hori da, txorieneko aurreneko urteetakoa, egun baten geneukan hor atal bat, eta noizean behin horrelako trukuak eta ekartzen genituen. Eta hau bat zegoen, mangoak askar zuritzekoa eta hori. Hori bai, hor badaude bakizu daudela sagardo konpa batzuk edo delontzi batzuk finak direna eta ez batzuk lodixo. Hombre, lodixakin hori ez da eze bezatarako. Lodixakin nahiago zenit txikia fina apurtu inaben behin. Oiene. Fina, hori da injar askokin egin zinulako. Ez, Biteli, Alberto hori begiratu jozu eta holan izan. Horrek begiradakin batzuk bakarrik ere ja apurtiten dira. Oso, niretzako aukeran finegiak dira, Ez que finak hain politxa dira, niri gustatzen betxu apurtu injat 2 edo 3, baina erosin hauen olako, jonintzen nian, etxia erosin hauen olako horrek 6 kopa, horrek finak dira, kristala finak dira, eta dira oso politxako lan forma berezi batekin da ez dakizet, baina egisa da, hori, zuk esan dakoa, begiradakin be, agur. Holan garbigailuan sartu, eta gero apurtu eta aurkitzen juzu, ematen dira. Honek ezin horrek, amamak eta saukinak horrek marroia durales horrek. Bizi guztikoak. Bizi guztikoak horrek, nire amamak ez dut, bitxu honek nik eskondu nintzenetik hemen dauzkat, nik horrek. Ero, lehenago, banketxetan ematen zituztenak, eta horatzen zaten lehen bizikletak eta ematen zituzten banketxetan da. Eta, bajila guztiak, eta nire bazen batez. Nire, nik uste 2008 izan, nire oparitu zuztien olako iPad bat. Zein? iPad bat? Diru asko sartuko zen duen? Nik ez, nik hemen 8 urtekin, deusez, gurasoek. Eta nik uste hori daia azkenengo oparixa jaso gauena, ez?
Banketxetik. Bai, gaur egun eta ez diolako zer ematen. Bai, ni normalian disgustoa bakarrik ematen dizut. Lehengunean sarreriak eman zuztien. Sarreriak eman zuztien, komenta honatzun, saskibaloi guztako. Bai. Niri maitasun karta danak. Nahi dut, maiten zaitut, nahi zaitugu, nahi dut, bai, holako... Bakitzu lehengunean zein zuztien banketxetik, pentsataka gauza bat? Banketxeko langile, hemendik... Ez dago esango banketxen izan alazai. Baina, ez dago ez esun. Olako karta bat, Bai. Eta olan papeltxoa da, olako letra handi baten, 60.000 euro zuretzako, danen, ze irabaziot. Eta? Eta gero jartzen zauen olan letra txiki-txikinean, nahi badozu mailegu moduan usten dotzu diru hori, oparitxuta sala. Letra txikia behiratu bazen. Letra txikia zan, baina, betxu, ez dakik, grazia xansostan karta. Niri badao telefono konpainia bat, gaina 2-3 aldiz deitu izan diate. Zorionak, telebista bat suertatu zairuz telebista. Bale oso ondo, Zigorriturrieta, Trainabarren lau, bigarna eskuma, bidali horra mesez, eskerrik asko. Zure elbidea zaiz izaten? Jendia joango da, taperren bila, Bueno, taperren bila etortzen badia, horrek, nik kontu kontari nerekin egotean gero, etorri, Eruen ardo botila da, zigorrekin gotu bazkeiz. Baina, ez da problemaik, horretako... Bueno, lupiakin da gabisen ontan, eta manguakin nola nahaztuta, nik noizbait Indian, probau izan dut, ez lupia espeziatua, manguakin baizik eta alderantziz. Lupia lupia etzan, baina beste arrain mota bat olan garbi-garbi, hau da, plantxan jakua, eta gero han oso ospetsua da, mango txutnia. Eta da, olako marmelada antzerakoa. Bai, gazi gozoa, ospinadakin daiten dutena, ez? Eta hori da oso espeziatua dana. Bai, berezan, hau ze dago gozua, gazixa, txikixa ba. Erra. Manguan testuria, benetan, testuria da ikusgarria. Benetan baiet, han Indian, itxen dagoena da, mangua gozua dauenean, aprobetsatzen dagoela fruta moruan jateko postre moruan, Eta gero, gasixak diesenak, edo apur bat, garratzauak, horrek berdetxua dienak, horrek aprobetsatzen dagoen, mango txutnia itxeko. Orduan, botatzen dutzie, milua, siapeasiak, botatzen dutzie, holako espezia desberdina, kuminoa, kurkuma, eta itxen daue, holako marmelada espeziatu gazi bat, eta hori arrainakin. Bai, hori oso inglesa da. Nik esan txutneia, ez da bitxo, eske, karo, nik guztot inglesan asmaketa badala, eta, Indian... Igual inglesek eraman sabielako... Inglesak eraman gozera. Ara, edo alderantziz, bategaki. Bai, hori da, bitxo, horren duda geratzen zait. Badakit, Inglaterran txutnei pila bat egiten dituztela, eta ohitura daukatela, eta dira azkenean, frutak eta barazkia sartzen dituzte, normalean nazketa izaten fruta eta barazkina, eta ero, ospinakin, eta pikantiak, eta... Ni hemenoa, mangoa badago, oin pipergorria, hau horra doa, gero hau akatia. Horako entxalada bat entzako. Bai, bitu, ondartza guteko bere. Eta arroza horra bota eskero, eta ero dana nazi eta ensaladan. Eta gero, arraina holan mamurtua o papurtua, Ez, baina, atzo... Platero zue. Atuna horre konserban daukazu. Baina hori gerorako da. Bale. Bai, hori gerorako da. Mangua buruz hitz egin dau, da ontxe, kontebitzut, datu bat, lupiana. Lupianak zenbat aukiko dau pixuan? Kilo eta... A ber, esango zut? Kilo 100. Ai, asko gehiago ez, asko ez. Bueno, normalian raziokoak izaten diez, kilo bat, kilo terdin artien joeten die. Razioko kilo batekoa? Bueno, zuretako igual. Razio handixa da, baina nik dimetroko zen arra daukat. Vale. Ondo, oso. Raziokoa. Vale. Bueno, ondo jaten du, Hien soldata, lani marko zu, biteli, lani marko zu. Eben txetxorien kiloko lupia jaten badizkizu gizonak. Bueno, raziokoa edo egunekoa esan dezagun, igual honekin 2 edo 3 pertsonak janleik ez. Bi. Nik horti piatako nituzke. Bai. Xerra bat bako izan dako, guarnizio batekin... Bikoteko razio batera. Vale, venga, hori bai. Bai, beste txikitxo, beste ekstaki. Baina, holan izaten die, normalien kilo terdin artien doiez. Bai, egon zen notizi bat. Joan zen urtien, ez dakit irakurri zinun, edo ikusi zinun notizietan, agertu zen, 2022an, Euskal Herrian, leku baten, gero, esango dut asmatzeko, nun, 9 kiloko olako lupitzar bat hartu zaden. 9 kilokoa? Etzan labien sartzen bez. Ostra, ni 9koa, nik handiak ikusi izan ditut, Ta ontxe, nun. Eskoria bitxia, Bueno, baina bain, eman berri ezu A, B, ero D, ero C. Vale. A. Getxon.
B. Durangon. Bai. C. Barakaldon. Ostras, zaila. Zaila da, Durangoko errekan amuarraia ederrak ikusi izan ditunik, baina lupiarik ez. Getxon portua baldok. Oie. Getxon. Errespetu bat, Getxon, ez? Barakaldon. Barakaldon harrapatu zabien? Barakaldon harrapatu zabien, hor, Bilboko herriberan. Eta Julen izeneko mutil batek, itzen zaben, hor, zabien arrantzan, eta bapatin, ai ama. Zer da hau, zek tiratzen du hemen? 9 kiloko lupi bat hartu zaben. Ostras. Bai, ordura arte Euskal Herrian holan egondan haundixenetarikoa, 2018an izen zen, Onjarbin atrapatu zaben 6 kilo terdiko bat. Bai. Eta hori bai saldu zabiela jatetxe batera. Berak esaten dau, Jokin Zabala, alegiarrak, berak esaten dau, presio oso honian saldu zabela. Vale. Hori holan esan esan aldu. Zen bat esan, baina, bueno, gustora joan zela da, iesaldi baterako eman sotzala. Lupia batek, Bitu, ez dakit iesaldia izango zen igual, kabarzen ikustera Santanderrera, o... Ez da txarra, ez da, igual, ez dakit, Kopenhagera, baina, bueno, eman sotzala, holan, detaile politxu bat aukitzeko bikotiak. Bai. Beraz, hori, beraz kiloko bat? Hori, Barakaldon. Pentsaizu. Ze jango zauen hango lupiak. Bilboko itxasla horrekan da ni badakit, honek mi arrainak eta harrapatzen eta dabiltzala, eta hori, eta bueno, badaola ez, bizia da hola, ze, bueno, atzo Euskaldunan inguruan hitz egiten genuen, eta guk ezagutu genuenean Euskalduna horre, burrukan egon zienen, erreka hori, bueno, nervioi itxasa hori dana beltz etortzen zen, nik gure... Baina, gaur egun garbi dauen arren be, ez da bolan, zu jango zinunango lupia? Nik, gure herrian, nik gure baserritik gukan daukegu erreka bertan. Amuarraiak daude. Lehen nik ezautut beltza esergabe, hilda dena. Orain amuarrai daude. Amuarrai horiek probatu ditu. Txarra daude. Ez da gozua daukate. Erreka zaporia, egia da, hartu, eta erogudeko mendiko urakin datorrelako potzu bat, hortua urestatzeko erabiltzen duguna, ur garbiakin, bertan itxi eskero, aste batzuk ero, arraia ero, harrapatzen badugu ez, amu arrain bat, guk arranka izesatu. Sartzen badugu bertan, oxigenatzen, bai, aldatu itxesaio zaporia, baina hartu eta jan eskero, behin jangen duen, esan gendu, ostra, amu arraia, jangen duen da, erreka zapore desatxe gina. Zitzaigun ez gustatu. Bueno, lupian inguruko beste informazio bat eman gotzut. Ez dakit 9 kiloko hori edo 6 kiloko hori gaztio sarra izango zan. Ez dut sarra izango zala, ez? Ja tamaino horrekin igual asko jaten zauen, ez dakit. Baina esaten da ez, gaztiek dienean nik dut pertsonak bezala kuadrian joeten die, da pila bat joeten diolan itxasbanku haundi bat, eta gero, zahartzen doi esenien, bakartzen doiz, bakarrik ez. Ez dakit harrapatze itxurako, edo ez dakit segatxik, baina, bueno, eta nik pentsatzen dut, hau, kuadrian joengo zala, eta bai Jokinek eta Julenek harrapatutako hori 6 eta 9 kiloko lupi horrek joengo ziela talde handi bat, oza, joengo ziela bakarrik. Nik ere, ostra, ni beldurten gonitzen, egia da, bueno, lupia bat, ez dakit, dira, deitzen diote itxasoko tigre, ero badira pixkat oso depredadoria dira, eta gaina indartsua dira, hoa hundia, eta bizidera gainolan korronteak eta goten dien tokitan, da, osea, gogorra dira. 9 kiloko olako katxarro batek, horre beldurtu ibar. Osea, argazkixea ikusi da, olako, bilatzaile baten edo ikusten bozu argazkixea da, eta kristoneko tamaino da, zigorrak esan daben bezala, horre dauki agua oso handixa, berez, itxasoko erregiak, ez? Edo uretan, bintzat, espezia pila bat harrapatze itxuste euren aguakin, berez, igual zuri bilurra ez datzek egite emongo zotzu, baina zuk izaten basalako arrain txikitxo bat, eta egoten basala itxuta, lupi honeitara gero, ikusten basu besteako monstru hori, hor bai sartuko jatzula bilurra. Bueno, lupi kontuen artean eta gu hemen gabiltza jarraitzen dugu, tipuleta moztu dugu, aguakatia, tomatea, nahi izan eskero tomatia ere zuritzea badaukazue, baina, bueno, nik kasu honetan asalfinaka dauka, orduan tomatea bere hortan utziko dut, beste, botako dut, bitu, biek harritu bat espadaz eta baina txikikoak ziren, orduan hauek ondo garbitu, eta asal eta guzti, Eta hor moztu eta gero izango da hori, hemen dauzkat,
bi lima hauen zukua, baina bat aurrena bati azala bekenduko jo. Olako ensalada bixi bat utziko, ospinik ez digu botako, eta ospinan funtzio egingo du azkenean limak, limarik ez badoko zuen, limoiarekin ere berdin indezakezu, Oso ondo. Bueno, lehen bagabizen berbaitzen ez, lupian hauakin, haua haundixa daukala, eta bai da, nik pentsat txakurrek arazo hau daukiela, esaten dago dela animali bat ez dala asetzen inoiz. Jan leikela, holan, etengabe eta ez dala asetzen. Hori txakurrekin bai pasatzen da, ez? Txakurrek ez daukiela gauza hori asetzeko. Bai, izten bai eso pentsua bete eta janaz bete da ontzia. Saku osoa. Gu bezalakoa dira. Ez. Gizakia beko zebari jaten du. Gizakia pertsona ere jana alduelako zea. Bai, baina bizioagatik, baina nik uste dut dela ez dakit psikologikoa do izango dan guria, baina eurendako bada gauzat fizikoa ez daukiela sentsazio hori asetzen diena. Eta orduan, batzuk, benetan, jan, hilarte, isa. Ni legunea bakuzaren zuen, ni bakizu lan, irratian da, onantza da natorrenean, podcastak eta entzutea gustatzen zaizkite, eta holan batez ere, kontu bitxiena itzein dutena, ez? Historia bitxiak eta badago bat Darwin eta, ez? Eta Darwin, antza, unibertsitatean zegoenean, zan olako elkarte bitxi bateko, zirela, gastro, ez dakit holan elkartea ero. Eta gustatzen zitzaien, eurek esaten zuten, ezautzen zituzten animalia guztiak dastatu behar zituztela. Eta Darwin behitu ze bidaia egin zituen, eta bidaia horietan, zenbat animali deskubritu zituen. Antza, denak, lehenengo hartu, harrapatu zituen, ikertu, idatzi apuntiak eta gero jan egiten zituen. Denak dastatu egiten zituen, danak. Eta horra anekdota dago... Horregatik jate itxugoin otarrainxak. Baina, egia da, guretzako... Igual Darwin izen zan, Elena? Garai batean batzuentzako arraro izango zen guzti hori, baina, Darwin horre hon zan, bera izan zen, lehenetakoa hori egiten. Eta hor dago bat, Gabon batzuetan, omen zegoen ostruka bat eroan, Argentina aldean zegoela, ez zuela aurkitzen, ez? Naiz oso, uste dut animali, ieskorra eta ez zuen aurkitzen. Eta, marinelek jakinda, berakin itxasontzien zeudenak bere bizi hori zein zan, harrapatu zuten animali bat eta prestatu inzioten. Eta jaten hasi behar zenen konturatu zen, ostruka hori aurkitzen ez zuena hori zala. Orduan, utzi, sukaldera joan, geratzen ziren arrastua behiratu, hartu pixkat analizatu idatzi beraien inguruan, eta, ikartu zuela, baina dastatu ere bai. Bizirik ez zauen aurkitzu. Gero bizirik aurkituko zuen, baina esango zuen, honen atzetik ez da zenbat aste ibili nahi zen, eta hain nun agertuta nere platerian. Ze gauza, Darwin artista bat, hori da, Cambridgeko Gourmet Club. Batzuk Gourmet Club, Tripontxi Club ere deitzen ziotela holan katxondio eran, baina bazoketela hori, arratoia dastatu, ez da izan, eta dastatu, dena dastatzen omen zutela. Bilbon ez zauen nolan, ez zaukan hain izen sofistikatua, baina Bilbon niri graziz itxeozta zeba zauen olako elkarte bat, ditzen zala, el Club de los Gordos. Eta hori soziedade bat, hori, 20-30 lagun, euren artean, da zein zan helburua, hori. Jati. Ze txarte. Hori da. Lupiakin jarraitzuz, dauka proteina asko, kaltzio asko eta sodio asko, hau da, gatza. Eta, zuan egonda zauz. Guri Leioako Ostalaritza Eskolak, ezauzku, onena ez, prestatzeko izango da, asafraiakin prestatzea. Horrekin ado zauz, ez? Asafraiakin ez dut inoiz prestatu. Badako zeinan, hemen gure ostegunetako hori klasikoen errezetategirako, neukan asmoa, ingen duen txorien duela, 3 urtero uste dut lupia saltza, piper berde saltzan. Eta hori izan, errezeta bat, zubijanana. Zubijanak, asko erabili izan zuena, eta klasiko, errezetategi pila batetan aurkitzen dana, eta benetan lupia, eta azkenean da, piperbeltza bota, hor pixka flanbeatu, eta ero esne gaina, oso errezeta frantzesa izango zen.
Eta horrekin ontzea eta saltza horretan ataratzen zen, esne gainakin, da piperbeltz berdearekin, ez? Piperbeltz berdiakin. Bai, piperbeltz berdearekin. Horre bolatxuak, pentsatzen piper berdia da, nabilen ez piperbeltz berdiarekin. Eta hori, neukan eitegu, baina, txorienen ingen duen ez beste behin, utzein duen. Pentsauko beste bat, zelan usaintzen dau lima horrek, Osa, hemen txorien dauen usainat, batian hori, holan lima bat ikusten gozu bakarrik ez, baina azala... Bidintzen dozu morbentuen, etorten jatzu... Daude gauza batzu nik uste nahi eta nahi ez erabili gardiela. Eta hemen, zukua botatzen diogunean oin, zaporea emango dio noski. Baina azalak ikutu berezia emango dio, eta guk hemen, guri etorre zaigu, orain zuei ez, zuei probatu beharko duzue. Eta hori bai, lima biren zukua, lehenko bat eta erdi botako diot. Hori alderantziz itxen da. Hemen dik? Ez. Nola? Bitxu. A ber. Hau sartzen dozu, eta inbiosuna da, hau, holan, eta holan, zuku dana ataratzen da. Eta lehen ez aiz eta dena? Lehen alderantzizin jozu. Baina... Beste urte zukaldien da, nik erakotzen jatzen da, zerako arro nagoen. Ikusten da tabernetan zein ibiltzen da kokteleran artian. Nabaritzen da zein ibiltzen da tabernetan. Ala! Biteldia oso kokteleroena da, nik holako gailu bat guk zukaldian ez du erabiltzen inoz. Nik zukaldian hartu eta horrela ingo nuke. Baina, saiatzen gara, noizian behin pixka. Mojitotan da, bebai, bilibida, ez da. Ni mojito salia. Ez? Un beste berar eta... Hemos, eta zukalimotxo ba, nioz! Betxo, holako antzeko, betxo, Jordaniara joan behar gara, bakizu, oingoazte uruan ez, urrenguan Jordaniara goazela, eta han... Han mojito ikestotzen, mojito, baina mendakin seguro, bukatuko dala, onarte, kokote daño. Baina, bueno, kontako zu. Kontakot. Bueno, gatza, pixkat, oliba txorrota bat gogoratu ensalada dala, eta hau, pausatzen utziko du. Oin ingo dena lupia ireki, eta horrekin jungo gero espezie ezberdinetatik eta pasatzen, eta baina ensalada, printzipioz hau izango zen. Bai inber dana da beti, horretik utzi du bat espada hemen, oin nastu ingo dut, eta ero probatu ingo dut, azido puntuan ze moduz dagoen, eta ikusiko zuen, ensalada koloretsua, eta hona izan ezkero lako... Polipolitxa. Bai, ero pasta ensalada batekin, hori mexikarrek eta piko de gallo daukenak, ez? Hori aguakatiakin, tomateakin, piperrekin, holan zeu zantzerako, baina manguakin, da horrek emongotza ikutu freskua. Guk arraina hor plantxan ingo, ez da? Frijitxu, plantxan ingo, bai. Eta, emongotzu bai, holan truko batzuk arraina plantxan egitxeko. Nik normalien, egisa esan, arraina beti, isa beti, saltzan espada, labian eitzen dut. Arraina holan plantxan eitzeko itxurarik ez daukat. Ez, Ez, frijitxuta, igual, ez dakit. Olako antxoa batzuk, edo olako itxaso jarra, edo itxen dut, irinetik, edo ogi birrindutik pasata. Frijitxuta? Martorria falta zaio. Zerbait falta zitzaiola. Zerbait esotikoa, martorria. Osto berdeak. Mostu ingo duen. Bai. Eta orduan plantxan ez dago zoituraik? Ez dago deitura hundirik egisa esan. Gu bai, hor, Labian asko baina. Labek, betxo, nik, batzutan ematen dit, ez da, pereza, zer da, baina labia berotu, itxoin berotzeko eta ez da izer. Sartai bat, zubizian jarri. Eta hor sekretu da gizu. Betxo, edozein sartai, ni berdin zait, burnizkoa bada, ez da, bero hon bar. Oso bero hon bar du sartaia. Plantxan egiteko zerbait, bero hon bar du. Beroa dagoenean, sartaia beroa dagoenean, olio txorrota bota, eta hor ikusiko zuen, kea ateatzen dela, eta hori ez da txarra. Eta ero hor bota, eta zaizu itxatziko. Ja, botatzen mazue sartai hotz batetara, sartaian itxatzingo da, hor gatuko peauta, eta apurtu ingo du, egozingo zaigu, plantxan inbeharrean, azkenean gur nahi duguna da hor geruza potente bat, eta arraia fina da. Ez da xarra txuleta moduan, ez da denbora bat ero. Ez, buelta eta buelta. Eta zigorrek eman duzue truku hori kosinatzeko, baina nik pentsatat ez itxasteko. Ez itxasteko. Truku hori ona dela, eta gero bebai, jarraitzu bidela holan, sartakinak zaintzeko zenbait pauso, hori bebai legezkoa da, zebestela, naiz eta truko hori erabili sartakisa espada gondo, eta jende batzuk, ez dakit sukaldarisa izatiakin edo sukaldia gustatziakin dator, baina nik ikuste dut, jendia, horako sartagin batzukin, batzuk abon bautak, estiela danak teaten, bezatzuk superraiauta, dana itxasten dala da, esatezu, ez lako sartagina. Hombre, materiala, eta hori da, baina padre berdina gertatzen da, nik jendeak uste dut zapatilla.
zapatillakin korrika eta zapatillaia jota gazta egin da, eta baina ez daukate zulorik. Eta, karo, belonetako mina. Zapatillak, kotxeko gurpila moduan kilometro batzuk egiteko dauzkatea. Amortiguazioak kilometro batzuk irauten ditu. Hau da, zapatilla bat, 700.000 kilometrora, gutxera, 700 kilometro egin dituzunean aldatu inbar dira. Naiz eta goitik berri ekusi... 700 edo 1000, pentsa, 700.000, bizitza osorako dauko zapatillak. Zure pisuaren arabera eta hori baina 700 edo 1000 kilometro egite dituzunean, zapatiak aldatu inbarria ez dute amortiguatzen. Nahi baituzu kirolerak, kaletik ibiltzeko janoa esaten. Bueno, sartaginekin sartaginekin berdina. Kirten apurtu arte zibili. Izaten maia tefloizkoak hauek geruza itxasgaitz hori izaten ezka, dana apurtuta daukazu altzauta, hori gaina kantzerigenoa da. Bai, bueno, kontu zibili da. Horrekin orduan, geruza hori aukitzen dauena anti-itxaskorrak diela, behitxuk kalterik ez daukala. Bai, ekiditia, adiez, uretatik pasau biosunean, hau da, sartagina erabili eta gero garbitxu biosunean, itxoin, sartagin hori ostu arte, eta orduen bai uretatik pasa. Bestela, geruza hori bai, lehen hau kaltetuko da. Gero, ze gehiago, holan, metalesko materialak eta ez erabili. Nik batzutan hori, hortan gainera txartu itxetan dipentzen dut, baina hori, sartaginean zehose itxen baduzu, koiara batekin baino, egurrezko koiara batekin edo, beste material bota batekin silikonakin, da loko gauzekin. Biteli, metalakin igurtzen duzu sartaia? Ez, igurti ez, baina zuk hemen bebaien jozu, igual, gabiz bexamel bat eitzen eta olako... Baina, adaskak ez da berdina, adaska batek ez dio hainbeste kalte egin. Metalesko horrekin edo koiara batekin, da hori bebai eitzen dugu. Zegu hemen gabiz azkenean etxien moruen da. Horre gauzak, zuen dako esaten dugu, baina guk ikaste ditugu, beraz... Hemen danok, bide berdinen gauz. Baina ez da berdina, adaska batzuekin, azkenean egiten doa, hartu espatula batekin, hor, ra. A ber, hori ez da eitzen, baina... Baina egiten do, jendeak. Jende askok egiten do. Orduan, kontu zibili. Eta batez ere, nik oin, ez dizuet esango ze sartai erabili, baina, plantxan asko erabiltzekoak eta basaete, burnizko sartain bat ondo daude. Pixua daukate eta hori, baina betirako dira, burnizko sartaia betirako dira, gauzak plantxan egiteko oberena dira, eta temperatura hartzen dute, gero eta ez daukate olako geruza itxasgaitzik, eta orduan ez, bain badao jende bat, horrei pixka beldura hartu dietela, eta... Nik eskatu nahen betxo, 30 urte beten itxunean, aurre, aste honetan badagabiz, oroitzapenak itxen, urte betetze horrekin, eskatu natzan nire gurasuei, oparitzeko olako kasola bat haundixa, hau, izaten dana bustinezkoa. Bai. Hori, bustina, ez dakit zelan esaten da, baina, bakitzu horrek laranjak eta izaten dienak oso onak. Burnizkoa, baina diena, horre pisu da. Bai, burnizkoa, barkatu. Bale. Bustinezkoa ez, burdinezkoa eskatu nauen behin, eta, horrek kostatzen dagoa 300 euro edo. Da, nire mak esan zuten, ziur zau zure urte betetzean gurosula, holako, kasola bat, ez tozu bihar, ez dakit, beste gauza bat olan, beste kapritxon bat elan. Baina hori kapritxoa da. Nik olako bat gurat eta niri horrek itxuztan ilusio pila bat. Kasola batek. Eta hori da bizitza osorako. Baina bizitza osorako. Baina hori da sukaldaria moduan, ez? Hartuta, 700 eurotako labana da. Baina hori da bizitza guztirako laban bat. Bai, segero igual, eroste dituzu, ez dakit, kasolak. Igual zure bizitzan eroste dituzu, ez dakit, 8-10 kasola erosiko dituzu zure bizitzan ziar. Igual, 30 urtetik, 80 urtetara, igual erosiko dituzu. Eta azkenean, dana gehitzen bozu, horren presio bat. Kasolak, nik uste dut hori, inbertsio bada. Baina inbertsio bat azkenean, segun, etxean zenbako sinatzen duzun, ez? Egunero. Hori da, mikroina erabiltzen da, mikroina begon bat erabili, erosi, baina bestela, ez dakit. Batzuk airfryerra, bai ona erosten da, bakotza bere hori, preferentziak. Bueno, ingo ditu dana, hau, enoa ezurrak entzen ibili behar, ez dute hemen ibili behar entzen, hasi behar entzen pintzakin eta, baina, gaur etxian gaude, esan dakoa. Hori da. Indu hona da, gatzez da hemen pixkat ondu, plater bat, eta orain, beira, plater hontan, espezia guztian hasiko ditu. Kipula lehorra. Bai. Pipermin mina, pikantia. Pipermina. Pipermin gozoa. Piperautza. Piperautza. Hau, baratxuri lehorra. Hau, berakatu lehorra. Ze ona. Eta, hau, lehen albak esan du bai oreganoa da. Beitu. Oregano. Eta gaz pixkat hemen ere bai. Hori beitu, nagetei eta olako gauzei asko botatzen den espezian asketa bada,
Eta askotan ez duzu jo, eta arrainai segatik ez ez? Hau horrela, eta gainera gero horregatik ensala hori ondo etorriko zaio. Kontrastia itxeko. Bai, txak, ondo igurtzi, behitu, espeziatu benetan, giratuko dala, hor joenko da. Gure arrai hau, gure lupi hau, bueno, ikutu... Ogi birrindua norbez, izango da horako espezie... Baina, nola da, hau, egun bat errezeta duen espezie oskoletan egingo du. Oskol bat egingo du. Delako poetiko. Bai, oin, sartai bat jarriko dugu, eta, bitu, falta zait, utziazu hau plantxa momentu baten ingo dut. Arroza, mikroin labean, atzean, momentu batean, berotu ingo dut, hau pixka jasoko du, sartai atara, eta izango da bakarrik. Frejito, baterean jarri txukun-txukuno, eta ero ensaladekin bukatu. Hau, bero da, lehen esan duzu, bero onbidala hori xo. Jarri eskua, zuko itxureko eskua jartzeko. Hemen txe. Baina, zelan dago. Zikutu, Ez nire kutu barik, baina zelan dago. Berotxo. Berotxo, betxo, keia botaten da. Bai, berotxo, bero. Bero. Hori da, txingarretan parrillan inbazu inoiz zerbait, hor garrantzitsua da, behai, ez itxasteko, txuletatero, bero on behar da, bestela itxatziken da dana. Arropa plantxatzen dozurien bezala. Plantxa bai, bero onbida. Hori da, nahi eta nahi ez. Eta hori bai, baina erropa teknikoa korrikako aiten duzuenean ez, orduan hotza. Ze, ni dauzkat, zenbat kamiseta... Plantxaso batekin? Plantxaso batekin. Hori normalia, sapitxo bat jarri biozu, gainien, maindiritxo bat, holako zeo zer. Hori da. Hemen gidoien jartzen dago, ez dut esan, baina hori, sartaginan, hori ez, geruza hori, egoten bada oso ondatuta, jendiak itxen dagoela sartu, ez ziontxe maindiriakin akordan, jendiak itxen dagoela labeko paperia jarri sartagien gainean. Eta hori itxen dagoela... Papel gainean inal da, baina ez da hori ez da plantxa gehiago. Bai, ez da, labian sartzen dozu hori papela eta ez da erreten, beraz, logika badauka. Bai, logika badauka, baina, bueno, aurrak etxazu egin aurre, itxean zetan da. Zelako itxura goxua, bitxu hau zelan aziran altzatzen, Bai, oin, azala, bilduin da, plop. Bale, hemen, hau, egiten, eta induana, bueno, bolako molde batean, ez da duzu, hau, azkenean, platera polita ateratzeko, bai, ez, lotoria, sofistikatua gabizen hontan. Bai, eta gero gehien bat ikusi duzu, ez? Bueno, hemen kontraster berdinak izango ditugu. Bai, gainera, gogora dezagun, arrozak, zaramala kurria. Bezaukiko, kurria, espeziak, martorria, lima, bueno, hori gongo da, holako sapore festa bat, gure hau zapaian. Gaur, baina benetan, neukan hori asmoa, zerbait ditu beste, esaten, karriko dut beste sekalen, edo zein, zerealen bat ekarriko dut ezberdina, ze arrozat erabiltzen du, baina oskaioan zegoen hau, eta esan dut, hau eragiten behar da. Hau botestu dingo noski. Orduan, hau, hemen, eta beti, hau, konpontzia badau, tak, hartu. Errea beti aldala kenduin behar da. Orduan. Tak, zua itzaliko. Beitxu. Hemen, gure lupia. Eta, bukatzeko. Zego xua zelako usainona, ze hau, zapore festaz aparte, hemen txebe bai usainak nabaridik, espezie desberdinena, hori martorrixa, lima birrindurana, eta joan. Beitxu, da, exotikua, sofistikatua, eta koloretsua, zaporetsua izaten badaia, dana dauka. Zigo? Merkia da? Lupia zeuka prezioan, ez, basatia zan lupia eta ezan merkia, ez. Egun berezitarak orde. Bueno, hemen daukazue, gure lupia espeziatua mango ensaladarekin, eta asteazkeneko arroz soberakinekin. Dana, aprobetxa hui da. Bai. Eta hemen, Patri, bai komeni, pixkat danetik hartzea. Hau, txikut hemen. Bueno, hartukot. Hola, arrainan. Bai. Puntatxo bat. Arroza. Ensalada, pixkator. Bai, zamarrak katerik ez. Ez ez da. Zuk ere, no zen zen? Zekin legunien, txerrian kanzaporia, esan gendu nitz egiten hon ginen. Ondo kombinazioa? Ze, goxua. Benetan baietz. Oso goxua. Dultzia. Bai. Bizia, pipermina. Ostara, nahi da,
Baina hemen triskantza bat inbar dugu, baina hau benetan gozi. Ez da, oso goxua dago, gozia ere badago, eta nik urrengoa datorra, baina urrena tripa betiko dugu. Egin lekutxo bat, nire errastantzako. Ja, entzalaia. Bueno, eta lupia ez dugu bukatu, holan, sabelien utzi dugu tartetxo bat, gaur egin bihot entxalada errusiarra, baina azaloriakin. Azaloriak zer ordezkatu behar du? Patati. Patatia eta gero, bueno, ez da entxalada errusiarra, baina azkenean, badauzkanez, arrautze egozia, badauzkanez azenari egozia, maonesa, eta egaluzia dauran, bai. Eta patatien ordez jarriko zau azaloria jateko, bitxu. Hau sekul ez du probatu, eta ondo, ideia berri bat, azaloria jateko beste modua gainera. Hori da, kontako zuzelan, tipula txikitu eta gorde. Azenarioa eta azalorea egositza txikitu eta gorde. Gero maonesa bat ingo, arrautza eta olioakin, nahaztuko gure barazkisekin, eta hori zerbitzatuko dugu tomate apurtxo batekin eta egaluziakin. Eta gorde. Ja, geratu da gakua. Horrelako momentuak atik ez jasain, berendan ondo, ezin gara kejatu. Ondo pasatzen. Ondo pasatzen dugu, eta, bueno, ja da, lana egiten dut, eta gure ardurak eta badauzkagu, eta gure buruko minak eta hori, baina, bueno, horrelako une atseginak eskertzen dut, Eta nik ikasi dut, behitu, patrirekin lan iten dudanetik, gordetzen ikasi dut. Bai, ez da. Claro, orduan, bueno, eta gaur, errezeta berri bat ikasi dut. Gordetzen be bai? Julenek. Bai, hemen zaperretan gauzak, eta etxean ematen. Gorde. Bueno, ondo. Bai, gorde inbida bazkaix. Bueno, hemen, hoxe, ensalada berezi bat, eta bueno, eta maionesa ingo du, betiko erara, ez? Azkenean arrautza, gero ospina, zitriko bat nahi izan ezkero, gatza, eta noski, olioa, ez? Eta hor emulsio bat gertatzen da, hor gertatzen dena, arrautzak lortzen duena, emulsio hori establea izatea, bestela moztu ingozan, olioa eta likido bat nazte ituzunean, hasieran zu egiten duzu ospina olio bat, batuta dagoela ematen da, baina gero banatu ingo zien. Hau da, olioak gora jungo zen, ospina behian geratuko zen. Guk hemen, arrautzaren lezitinakin, egiten lortzen duguna da batzia. Arrautza ez duzuela nahi, ze batzuk agian beldurra ematen dira, baina egia esan nik aspaldi ez dut entzun kasurik salmonellosia. Lehen gari baten entzuten zian, baina gaur egia esan, jatetxetan da... Segurtasun gehiago. Bai, eta bueno, arrautzan normalean, gehien maionesa erabiliko dute egindakoa, gero maonesa egingo dute baita arrautza freskoarekin beharrean, egingo dute hautzean dagoen arrautza, ero pasterizatuarekin, ero, bueno, guk gaur emongo ditugun beste gomendio batzuk, ez? Esnearekin, hemen txorienen behin baino gehiagotan laktonesa egin dugu, esnearekin, edari vegetal batekin ere egin alda, berdin, azkenean. Nik enekiena da, eta probatu behar dut, txitxirioen... Txitxirioen urakin, akuafabakin, ez? Bai, ni badakit horrekin, bai indugu txorienen merenge egin da daukau. Bai, holan, arrotzia, arrautzan txuringo izango basan moduan. Bai, eta ez duena, eta badauka zentzua, azkenean behar dugu proteina bat. Eta hor, honek, lekaleak eta proteina badauzkate, txitxirioa proteina badaukate. Orduan, arrautzaren proteinan lana, txitxirioen urak ingo luke. Eta nik, hala ere, ez du frogatuko dut etxean. Guk etxean, humus askotan egiten du, eta berak ekartzen duen ura agian ez dut erabiltzen, potoko erabiltzen dut. Eta nahi du probatu, maonesa berzen moduz ateratzen den. Zuringoanak, horrekin txitxirioen ero, garbantzuen urarekin merengea egiteana, probatu du, txorienen egin daukagu. Bai. Eta, ez da, itxuran da merengea da, zaporian pixka nabaritzen da, garbantzuan ikutua badauka, baina bestela, osoa. Nik erosin naben olako liburuska bat interneten, da zien gabonetako errezeta harinak, ez? Gabonetan badana zien
lodik erixak eta holan, eta agertzen zen olako, entzaladilla antzerako bat, eta zen aguakatiakin, aguakate krema batekin, orduan, aguakatia birrintzen zinen olako, jogur gresiar batekin, eta geratzen zen olako testuriak ero, lima sukuakin, eta holan, eta, maonesia ditzia, hori kremia igual, hori ez da maonesia. Hori krema bat izan. Krema bada, baina, emoten sotzan, eskenean. Nik uste maionesa izateko hor emulsio bat egon behar du, eta egonkorra izan behar da emulsio hori. Hau da, egon behar da alde batetik likido bat, beste alde batetik izango, normalen izaten dela zitrikoa, ero ospin bat, ze maionesa beti behar du hori ikutu hori, eta ero olio bat, ez? Eta horrek mantentzia establio. Hori da. Orduan, horretako maionesa bat, beste kremak izango ziren gehien bat. Jogurrarekin behin alda, nahi izan ezero, esnea beharrean, baina azkenean, jogurra ero esnea, ia berdina da. Zu gine aldo zuen jogurra, gero hartu, eta jo botatzen ekilo ere olio. Apurtxo bat garratzaua geratuko da nipetzen. Bai. Eta hori bai, aukeran, dena batzuk esan ez, oliba olio virginia. Nik oliba olio virginia bat enukera biliko. Nahi baduzue, eren bat bai, eta bestea ekilo ere olioa. Ero bestela asko jota olako nik oliba olio fin bat, ez? 0,4 gradua zilokoa. Nik pentsa dut oliba olio fina erabeliko dutela. Bai. Betxu, honek loratxuak ja txikixak dauzerez, hemen eskuekin baita, ez? Bai, eskuekin. Orduan, hau, pasako ez da zu egurrezko koieratxo bat olan, danan azteko. Eta hori, hori, azenarioa. Azaloria eta tipulera. Eta ointxe honek danak, apurtxo bat biltzeko, ez? Entxalada errusiarra hau, nahi bedozu, apurtxo bat zapaldu bai egin zeike, baina egingo hau itxasteko maonesa saltza. Horretarako, hementxe, arrautza gordinik. Eta gero, hor, nik zenbat aldiz entzun dut. Eta arrautza egon behar du, kanpoko temperaturan, ez da izan. Nik neugetxean beti izan dut oskailutik hartu eta ensala maonesa egin, eta etzai moztu inoiz. Hori da lehen garai batean esaten zana, emakumia ero hierokoak inoten bada, ezin du maonesak moztu iten dira. Baizera, hori zuen? Horlakoak entzun dugu. Odolkian nire, guk baserrian, ezagutu dugu, ez amama erotian bat erogoten bazan hilerokoakin, ez zioten usten odolkiak egiten, odolostiak egiten. Betxu, limia aprobetxauko tamen, dana aprobetxatzen gabi zenotan, betxu, bota bintzen apurtxo bat ospina, nik etxean normalin ospina botatutat ez limoizukua, baina zigorrak hemen utzi dauen ez lengua errezetatik. Hau, betxu, ingo, limakin, botakot zau. Zitriko bat, azido bat. Berdina, edo zein azido, zuek guztoko duzuena. Batzuk ziapeare hemen botatzen diote, maonesa pixka bat ere, ondo etortzen da, nahi izan espero. Eta ontxe, hau, sakonian, indarra emon, eta itxendanean... Xionak altzatzen, bun? Hori da. Tauka misteria ondiri. Hor bai, oliba olioarekin, ekipo Cesar bizi. Patri, hola neon da. Zeba? Patzabarra gurutzatzen. Zeba ba? Ba, ez dakit ez dira fidatzen, hauek. Haizu, labanak alde honetan daudela, mutilak? Zenik kontzentrat nabil hemen. Beto, bat izan merezidun, gero hartu eta holan irrintzioa bota, eta timpanoak gala zulotxo bat harritu duzu. Hombre, beto, ekipo, mesedes, Ze, zaukin konfiantzaik, edo? Ez dakit. A ber, maonesa bat noiz mozten da. Zu maonesa bat, beto, lodiera hau izango zen. Olioa jarraitzen bauzu botatzen, maonesa fina geratu zaizue. Jarraitzen duzu olioa botatzen, momentu baten oso brillantea bilakatuko da, lodia eta oso brillantea. Eta ja, oli horik ezin duen hartu, gehiago moztu egingo da. Baina hori konpontzea badao. Hartu beste ontzi batean, beste arrautza bat, ur pixka bat, likidoa bota berri duzu, eta orduan gero bota hemen moztu zaizuena, eta berreskuratzea badao. Nik beti itxendo gainera, bitxu, berdina. Ona. Hor probatu. Ona, geratu da. Eta nik beti itxo berdina. Arrautza, 200 mililitro edo 200 da holan apurtxo. Eta ez da, eta holan limoin txorota bat edo ospin txorota bat. Zer? Eskatzen dizuna. Eskatzen dizuna, Zer bat hori eskatzen dizuna. Hori da, misterio bat holan jendiak ez itxeko errezetiak. Ez, 200 mililitrokin ondo geratzen da.
Bueno, gaur, bitxo, erakusten nahi garen azkenean da, uda datorrela, udan ensalada jaten ditugu, ensalada erki sartzen dira gauza freskoak, eta lehen esan duduna, letxuga eta tomate ensalada kipularekin, zoragarria dago, baina aukera pila bat, gu ondartzara juten ganean umeekin da, beti, agian oin horti mendirero juten bagara, eramaten dugu arroza tomatearekin, ero zerbait, edo makarroi batzuk beruak. Zuritxu hau, hastuin jata arrautzak ontxe, denborakin gabiz. Bueno, hartu eta olako beru eramate oso, baina bestela, taperretan eramateko, ensaladak, arrozana, pastarena, horrelako edozein dilista batzuekin nina aldozue, garbantzuen nahi aldozue. Bai? Animatu zeitezte baita olako, zerealakin ero indako, ensaladak ere oso ondo etortzen direla. Eta, bueno, Legogunean ikusi nauen, oloak inen jako ensalada. Normalian olo malutak eta erabiltze ditugu, hori gozarirako, olako, granola baten dako, muesli baten dako, baina ikusi nauen, hori, esan dakua, oluakin indako... Olakin? Abitu, hori zutu zen. Bueno, hemen txarrautza holan, eskuakin ingo, holan matxagauta, eta gero tomatia hasieran berrezetian enaukan idatzitxa. Baina, astunetan asko aprobetxatzen gabiz, eta orduan, jarriko gero bukaera nola paintzeko. Atako ez dezu platertxo bat olan, baltza. Baltza gero... Bai. Hoixe. Handixa, txigixa? Handixa. Txigixa? Handixa. Beti ez? Beitu. Hau. Hemen txutziko. Orduan zen eso, oinarrian tomate horiek jarri ero. Ez. Eta hemen moztuta jumerdie tomate horiek ero nola da? Ezkelen, enbidixa madoztazu ustaiakin, orduan. Hemen txezartuko eta ingo tolako bolkete bat, abegata baten dan. Errusiarren saladiak, horrekin arrozakin etxean egiten duguna, arroz txuriakin da hori. Hori da. Gure etxean, ume egia zen, aita gaztelua. Oda gaztelua. Eta beraie direa erasotzen dutena gaztelua. Eta aita erasotzen nahi da, eta erori da, eta ez da izan, bueno, euren pelikula egiten dute, baina... Tarako da gaztelua? Bai, noski. Tontorronton. Wow. Baina, un klasiko handio da, saladiak beti atara izan dira, holan, gero oliba batzuk, piper gorri bat erolan aldamenean. Guk, kasu honetan, egaluzea, eta jarriko bebai, tomate apurtxo bat, holako... Txerra batero. Bai. Atal batzuk. Ataltxo batzuk. Nik alan behon hartu behar dut, udako ensalada gozoena nietzako, tomate hon batzuk. Bai. Berakatzapur bat da, oliba besterik ez? Gero hori txema dugu, bitu programa, kikutara. Ferez? Ja, itzein, imarko denon, itzein pila bat. Olio txorrotadatxo bat, Pako Roncero. Eta, listo, gure, azalore, entxalada ontxe erakutzeko zuet. Eta, hemen txe, azalore, entxalada, errusiarra. Janbida? Ez. Ez zuz leketa. Hortako kosinatzen dugu. Gatza. Bai? Aputxo bat, ez? Nietako ez. Ez? Gatzakin hobe. Nabaritzen da gaztia zaera. Zasunan ez da. Bueno, ba. Horro hona. Oso goxua, freskua. Eta honekin astelene arte. Hori da, asteburu ona pasau eta astelenean hemen izango gara, zigo ituret eta bisok. Zuendako prest. Agur!